Zortzigarren pasartea. Ipuina. Otsoa eta bildotxa. Otsoa eta bildoza heldu ziren bakoitzak bere aldetik ibai batera ura edateko asmoz. Otsoa hasi zen edaten goiko aldetik eta bildoza uraz behetik. Otsoak ikusirik hasi zela ura edaten diotsa. Zergatik loitu didazu ura ni edaten nengoen artean? Bildotxak erantzun zion bakez. Nola diozu hori? Zure aldetik badator, ibaiko ura ni nagoen beheko aldera? Otso gaiztoak ez entzun eginik bildotxaren arrazoi eder isilgarriari esan dio. Zergatik lotxa galtzen didazu? Zergatik niri gaizki esan? Hori da nagusiago bati, bidegabe handia egitea. Bildotxak diotsa. Ez dizut nik lotxarik galdu, ez gaizkirik esan. Orduan, bekoki tximurtu eta begirada azerretu batekin esan dio otsoak. 6 hilabete dira zure gurasoak, egin zidala beste honen beste. Nola izan daiteke hori? Diotsa bildotxak. Geroago jaioa bainaiz? Zertara dator hori asmatzea? Den bezala dela, zuk galdu didazu nire lartegia belarra janaz. Esaten dio otsoak. Bildotxak berriz. Nola hori ere, hortzik irten ez badidate? Nola jan belarra hoi utxa eta zamurrekin? Ez zeukanean otsoak zer erantzun arrazoi hain argiei ez dalkiak kendurik diotsa. Perritxu zitala, ez dakit zer esan, bai ordea haragi zalea naizela, zure haragia bigun eta xamurra dela, eta zurearekin afaldu behar dudala. Hau esan da, harrapatu eta zabeleratu zuen. Ipuin honek esan nahi du gaizto asmatzaileen artean egiak ez duela lekurik. Indarrak bakarrik agintzen duela. Zenbat honelako otso? Asko dira bihotz gogorrekoak. Diru gozeak, darabiltza aitzakia eta zezio bila. Edateko nekazari argalearen odol edo beharra. Honegatik, Egia eduki zozu gautza alpertzat. Gaizto az modun eta azto jakinentzat.